33-34 urteekin izan on lesio bat burun golpe handi xamar hartu neana, eta etxen izutu joan, eta bueno, de ikustenean noiz bait utzi beharra, eta egizan badana bultzatu zieken, pixkat jokatzez utzi eta entrenatzen hasteko, ez. Eta egi esan, garai hartan, pentsatzenean, enean ikusten neburue, entrenatzaile bezala zenean, baliokotenean bildur horrekin, ez? Eta pentsatzen, urte bat hobiengo dizkiat, eta handik aurrea, bueno, nela nahin da bezala, ez? Eta gero, pixkat guztu hartzen diok, talde hasi guan pixkat hobetzen, da, bueno, ilusiokin, gaur arte, ez? Pilotan, jotzen joan pixkat, eta jotzen pixkat, baino betikoa, behin maila batetik gora, aizkenen edo bete-beten eskaintzen diok denbora, edo ez dek hobetzen, ez, eta garbi da, behin Rubikin hasizkio, ne burue erabat hortik junuan, ez, aukera izatenean jokatzenean pilota, baino handik aurrea instituton hasi, eta frontoirik ez, eta entrenamentun denbora, ez, aizkenen Rubikin hasita gero esateat, pixkat, utzien beharra izan genduan, ez? Eta berdin barrik irolak, sokatiran haitu ginoen pixkat, behasainen batzan talde bat, ilusiokin, da baino pixkat denbora aldetik ez du xamar, ez? Harri jasotzen bai? Baita. Ni bazekeaz, norbeak eta lan eta urte eta dedikazio handia izan diatela, ez? Eta eskaini diotela, baino ez neok ikusten, hor sarik eta jasotzeko irutzen zaila zerbait, ez dakit, kirolontatik pixkat aparte gatzen dara. Nik balorea garbi taldei emango niokek eta entrenatzaile bat elitzeke zerri izango jokalari gabe talderantzez baita, ez, orduan. Rubi zertzen garai hartan ez dago imaginatzek, ez, huen ikustetugun baldintzatan mutilek ondo jantzita, ondo prepauta, aldagela txukunekin, zelaie areta txukunago, garai hartan zen mundu bat, danak jertxe zarrakin, bota zar batzuk, diruik ez irabazteko, oerosteko, eta zer lokatzak. Bastar guztietan bestek eltzan lokatza eta lokatza entrenatzeko hor Guardia Zibilen kuartelan ingur hortan piezak izaten zenak, ez gero Trebijan bihurtu zana, eta lokatza bestek eltzion. Gure ama gaixo zenba lokatza eta zenba labadora izurratoteien, ez? Baina ni bezala beste batzuk, gara hartan, bakoitzek aportatzen zuen zaukena, sasoie, abiadura, baina beste ipe, ez? Gaur egungo jokalari atleta bat izan barrauke, ez? Eta batez ere maila honen, bortxe dago, ez? Batetik, jakidura de bai, ez? Prestakuntza fisiko hortan beste mundu bada, ez? Gaur egun gure mutilek esaten deuna, ez, atleta hutxek edie, eta da placer bat ikustea hoi. 0,0 izan diela gure irabazik eta esan dutena, nik arroz esaten dut hoi, jakinda jende asko ez lukela ulertuko, eta bakit jende asko ez zola ulertzen zergatik kanpotar batzuk irabazten duen diru eta zergatik guk ez, edo txeko mutilek ez, ikusi gendulako beharra, diru danontzat ez daulako, hori garbi dau, eta hauen da gutxigo, eta danon mesedeako irutzen zaigula izan dela, eta ez dugu sufritu alderdi hortakik, ez? Gu bintzat, naturalidade oso zeraman dugu idana, ez? Talde profesional baten futbola jodezagon, ekartzen danen entrenatzaile bat, dana beskutan uzten da, eta normala da. Bere eskutan dalako, eta azkenen entrenatzaile kanpotarroik nahi du nahiten du, baina gure kirolontan ez da boietek, batez ere batxeko mutileke mantenitu berdako eta mantenitu eta helburu hoxe dalako, ez? Azpitik gaztekatea eta